Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, gelditu hor, ez mugitu! Gaur 45 urte betetzen ditu 1981 otsailaren 23ko estatu kolpe saiakerak, ezaguna 23F edo 23F izenez, Espainian garai hartako agintari militar batzuek arrakastarik gabe gauzatutako estatu kolpea izan zen. Eguneko gertakaririk ezagunena Espainiako diputatuen kongresua erasotzea eta hartzea izan zen. Guardia Zibil talde batek, Antonio Tejero koronela buru zutela, kongresua hartu zuten Leopoldo Calvo Sotelo presidente izendatzeko bozketan ari zirenean. Kolpistak hurrengo egunean atera ziren eskoltatuta gobernuarekin eta agintari militarrekin errendizioa negoziatu ondoren. Tejerorentzat zigorra 30 urtekoa izan zen, baina 12 urterekin 3. gradua eman zioten eta 3 urte geroago zigorraren erdian baldintzapeko askatasuna. ¡Quieto todo el mundo! ¡Quieto! Baina eguna desberdin hasi zen Euskal Herrian. Txillardegi eta Luis Mari Mujika atxilotuta zeuden Donostiako ertzain etxe bateko ziegan. Euskal Herrian euskara zen ekintza batengatik giltzapetu zituzten. Berez, lehenago irten zitezkeen, baina euskaraz deklaratzera tematu ziren. Epaiak bere eskaerak ulertzen zituela esan zuen, eta euskaraz deklaratzea eskaini zien, baina idatziz. Txillardegik baiezkoa eman zuen Mujikak nahiago izan zuen latinez hitz egiten hasi. Azkenean Ramon Labayenek orduan Lakuako gobernuko sailburuzenak egin behar izan zituen interpretelanak. Azkenean arratsaldeko ordu bat aterrietan irten ziren, eta noski ezin zuten susmatu handik 5 ordura Guardia Zibileko teniente koronel batek bibote eta trikornioarekin beraien ekintzaren oihartzuna oztopatuko zuenik. Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noiz baidezagun, uda hori gale doira. Zabalbideak eta aireak gure bizkuntzak gardezanak na. Euskararen defentsaz ari garela AEKako irakasle bat aipatu nahi dizuet. Tira, irakaslea, aktorea eta idazlea gaurko egunez duela 4 urte hiltzen Abelin Linazasoro Azkuezumaiarra. Ekainaren azkeneko astea da. Uda hasi berria. Ia eguerdia da, eguzkiak jada ederki jotzen du eta itsasoa bare eta urdin dago. Abokatuaren gana doan bitartean, Pedrok ondartzan dautzan emakumeei begiratzen die, bat ere disimulurik gabe. Asun liburua horrela hasten da. 3 novela idatzi zituen Linazasorok, Asun iraganean galdua eta aitortza. Gainera, gaztetan antzerkigintzan hasi zen eta 80ko hamarkadan Goen kale saioan aritu zen urte luzez xaturren pertsonaia egiten. Ez da giro Goen kale, lasanaiak bizkarturik daude. Goen kalek oilategia dirudi eta lasanaiak elkarri mokoka bizi dira. Egunetik egunera, lasataren itzalera, hemen bilduko gera. Guazen beste idazle batekin, balusazko gatuak dauterran ikusi ditut zure begien itsas urdinaren oletan. Barkuarin politiak pasatzen. Gaurko egunez hiltzen Marijane Minaberri euskal idazlea, Andereño edo atalkiez izenez era ezaguna. Idazle ibilbidea hainbat aldizkaritako kolaborazioen bidez hasi zuen, eta euskal irratigintzan dugun aitzindarietako bat kontsideratzen dugu.
1960an Parisko Irrati Nazionalak martxan jarri zuen Radio Kote Bask irratian aritu zen. 1987an Mari Jan Kantazan disko liburua argitaratu zuen Oskorri folk musika taldeak. Disko liburu hauek egin zuten Mina Berri ezagunago. Mari Jan Kantazan hikdakinan moduan ororen aintzinean. Ez muziu ez madam, nik ez dautzut kanta eginen. Dakidan moduan ororen aintzinean. Ez muziu ez madam, nik ez dautzut kanta eginen. Adi Marijan, beldurrika. Euskaratik galegora saldu egingo dugu, gaurko egunez jaiozelako Rosalia de Castro, galegoz eta gaztelaniaz idatzi zuen idazle galiziarra. 1857an bere lehen poema liburu argitaratu zuen, La Flor edo Lorea, eta bertan amodioaren penak, emakumea, herriaren miseria eta Galiziarekiko atxikimendua landu zituen. Bera da 19. mendean Galiziak eman zuen idazle garrantzitsuenetarikoa, 1863ko maiatzaren 17an argitaratu zuen Cantares Gallegos poema liburua, eta horregatik egun horretan ospatzen da Galizierazko letren eguna. 46 urterekin umetokiko minbizia diagnostikatu zioten. 2 urte geroago hiltzen 1885ko uztailaren 15ean gaur egun museoa den Padroneko bere etxean. Bere poema batzuk 2017an euskararatu zituen Koldo Izagirrek. Rosalia de Castrok estereotipoak hautsi zituen eta emakume zapalduei ahotsa eman zien. Bere poemek maitasuna, amatasuna, bakardadea eta injustizia soziala bezalako gaiak jorratzen dituzte, baina beti ikuspegi feminista batetik, bere poesia emakumea askatzeko deia eta Galiziako gizarte patriarkalaren kritika zorrotza da. Orduan, goazen idazle feminista gehiago aipatzera, gaurko gurez jaio zen Agnès Medley 1882an. Estatu Batuar kazetari, idazle eta feminista izan zen Agnès, eta bidaiaria, lehen mundu gerran Indiaren independentziaren aldeko aktivismoa egin zuen, eta horregatik atxilotu egin zuten. Geroago, Alemaniara joan zen, eta ondoren Shangaira. Bere bizitzan zehar, bere erreportajeekin hainbat liburu argitaratu zituen arren fikziozko lan bakar bat idatzi zuen, Daughter of Earth. Bere garaian debekatu egin zuten liburua, eta beste 2 hamarkada itxaron behar izan zituen aitortza jasotzeko. I'm not just one of your many toys. You don't own me. Don't say I can't go with other boys. Don't tell me what to do. Don't tell me what to say. Please, when I go out with you, don't put me on display. Efemeride eta doinu derrauekin pres gaude gaurko gonbidatuak aurkezteko. 2 astez behin astelenetan sukaldari bat etortzen da gurera eta ez edonolako sukaldaria. Gure txef pribatua, landerkornago gaurkoan, angulataz hitz egiten, omen dator. Andoni Urruzola taxista gaztea ere izango dugu gurekin eta taxi mundua zaritzeaz gain, Uberren sarrerak zerrekarri dezakeen ere kontatuko digu. Eta gaur Merkurioaren kontrolerako nazioarteko konpromisoaren eguna da, bai, berriro esango dizuegu entzuleok. Merkurioaren kontrolerako nazioarteko konpromisoaren eguna, eta guk, Merkurioaz hitz egingo dizuegu edo, Xabi Arrieta dator Merkurioaz hitz egite. Eta astelenero bezala, puri-purian tartera izango dugu pelikulak eta telesaiak komentatuko dizkizuegu. Gainera atzo ospatu zituzten Londresen BAFTA sariak eta horiek ere batuko ditugu. Eta maite dut ezako koreografia txata denetari. Naxur estaliak ere bai, otsaiak 23 ditu gaur entzuleok, eta astelena da, gora bihotzak besterik ezpada. Nik ez eta rapatu.
Gure urrengo gonbidatua taksi buruz hitzeita dator eta taxian etorri da. Aparkatzen nahi da hori da. Entzuleok zuekin June Romatet Ibarguren egunon. Egunon, Goiuri Estilmes. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandiaren espektroa. Bueno. Haize pixkanaka. Bai, gaizki, Ez, okerra gontzara. Ez dakit nik noiz. Egunon. Egunon. Baizketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1134 du, goizak 10:18 gure txata sutan, otsaiak 23 eta gu 3 hurrengo 2 orduetan. Zuekin bat egiteko asmotan entzuleok ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete bai, naiz irratian. Alaxe abiatuko dugu gaurkoa ziklikoa lana aurkeztu zuen, duela aste bi entzuten ari garen talde honek. Maskak taldea, gure bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan izandako taldeak, eta tira, lan berri, elektroniko, sakon eta ederra aurkeztu dute. Ez dakit gurean entrevista akustiko txoa errepikatzeko animatuko diren, baina akaso hori baliatu behar dugu, baina martxoaren 6-ako itzordu potola daukate eta saiatuko gara eurekin tartetxo bat hartzen urrengo aste hauetan, horren inguruan aritzeko. Gorputzaren oiua gaurko 1134 hau abiatzeko. Egunon Dio Gorkak, hirukote, egunon Edita Brokosek, Rosalia de Castro nire bihotzean. Bueno, posten gara. Gustoko bat duzu Edita, egunon dio berriro, berriro egunon, eta aurrera. Maite duta, hementxe daukat, lehen asteburua pasadet etxe berrian da ze poza eguzkia sartzen da leiotik eta hoean goxo Dio Gorkak. Ze sentsazioa nahizu, eguzkia sartzen bat zaizu leiotatik. Egunon gaztiak, landerkornago eman aholkuak zer da beto taperra edo poltsak izozkailuan gordetzeko. Galdetuko diogu landerkornago hori. Ze bertxo eharra Inigo egora bihotzak, nik ez da gize bertxo eta zaridan Gorka. Konturatu naiz aurkezpenenaren momenturen batean, errimat egin dudan nahi gabe. Akaso horregatik esan duzu Gorka? Baliteke. Etzen bertxo saiakera bat, egia da, nire konturatu naizela hor, txap, zerbaitek tokia topatu duela. Dantzan 25 eta 20 eta ostiralen ezagutuko dezue, Euskal Bat Bani. Gorka bakarri faltazitza izun zuri orain, reggaetonero bihurtze, Nahi duzuela, nor sinestara zizidana. Guri gorputza da uiua, haien itzak isirarazteko. Oino etera gozira, libre senditzen zirenean. Guri gorputza da uiua, haien itzak isirarazteko. Oino etera gozira, libre senditzen zirenean. Eta maite duten tartearekin, egunero bezala, abiatuko dugu gaurko saio egia da gironek ez dakit beste ordutegi bateran aramala, pixkat. June Romatet Ibarguren, zein da zure maite duta? Nire maite duta, claro, kontua da, ni pasaden astean nintzen hemen egon, inauteriak zirelako eta gogoakin gelditu nintzela, nire inauterita zitz egiteko. Nire maite duta da, nire larun bateko mozorroa zen, normalean inauteritan 2 edo 3 aldiz mozorrotzen naiz, ostegun ostiral eta larun batez. Baina larun batean aurten horeretan gaia Tim Burton zen, eta kontuan hartuta asko maite detela Tim Burton orokorrean eta egiten dituen pelikulen mundu guzti hauek direla behin norbaite deskribatu zian.
gauza arraroak etxe oker bat eta dena iluna, bai, perfektoak, ordun. Eta ordun, aukeratu nun egia agian pertsonei bat ez nuena asko ikusi nahi kaleetan edo erresa zelako Tim Burton entzun da 1000 unpa-lumpa zeuden, 1000ka. Eta gero baziren, zeuden La novia cadáver, zegoen Sally, zegoen pelikula ezberdinetako jendea eta Beetlejuice asko ere zeuden, baina Lidia ditzen soineko gorri hori jazteko handian eukan, eta egia da, bai, ni horrela nindoan, ere lagunik onena bihotzen erreginaz mozorrotuta eta momentu batean gelditu gintuzten argazki ateratzeko eta dena, orduan, nire maite duta hori, larun batean oso pozik egon nintzela nire mozorroarekin. Entzuten albanitu zure irriak, zure azken hitzak. Zure azken hitzak. Arnasten albanitu zure usainak, zure jantzienak. Zein da zure maite dut dago, Juri? Nik maite dut Punch. Egizu ezein den Punch. Obsesionatuta nago Punch txikiarekin. Oso triste nago gertatzen ari den guztiarekin eta ni bezala chronically online zaudeten... Ja, nina izenteratu oraintxe bilaketa egin. Chronically online dagoen jendeak badakin orden Punch eta nire alaxean nago. Beraz, kontatuko dizuet beste hori. Bizitza osasuntxoagoa daramazuen beste guztiai. Norden Punch. Bueno, kontua da, jaio zela tximino txiki bat Ichikaguako zoologiko batean. Ama oso gaztea omentzen, eta bere lehen erditzea izan omentzen, agian horregatik, ez dakik oso ondo zergatik, baina amak ez du Punch onartu. Punch jaio da, eta amak abandonatu egindu. Zoologikoan daude, Ichikaguako zoologikoan. Eta orduan, zoortako langileak arduratu dira, bere bizitzako lehen egunetan, elikatu dute Punch, eta eman dizkiote jostailuak. Tartean, eman diote Ikeako pelutxe bat, tximino bat pelutxezkoa. Ta Punch, inda maite mindu, edo behintzat bere babesleku bihurtu da panpin hori. Eta orduan, gero atera dute Punch, beste tximinoen gana, antxe daukatelako beraien gunea, eta bizitza egin dezan beste tximinoekin, eta beste tximinoek bullying egiten diote. Ze tximinoek oso gaizki tratatzen dute Punch gaixoa. Bideok eta azken orduko bat Puntxi buruz. Azken ordukoa da. Nik minuturo ari naiz jarraitzen Punchen bizitza, Kontua da, beste tximinoek jo egiten dute, beste tximinoek gaizki tratatzen dute, eta bera babesten da, korrika batean joaten da, beti, bere pelutxearen gana, bere panpinaren gana, eta besarkatzen da. Orduan, ze gertatu da, bihurtu dela mundu mailako fenomeno bat, hau Punch. Ze, zoologikoak bere sare sozialetan eta kontatu du. Asteburu honetan, zo horrek jaso ditu, ez dakitzen bat bisitari, ez dakit milaka eta milaka, ohikoa dena baino 6 aldiz gehiago uste dut. Ze, jeneak Punch ikusi nahi du, da oso txikia eta oso polita, eta gaixoa dago hor, bakarrik, eta beste tximinoek ezki tratatzen dute. Bueno, kontua da, larunbat gauean, jaso zuela, bere lehenengo besarkada. Hori zen Inigoren azken ordukoa. Bai, hori zen azken ordukoa. Punchen bizitza, 24 orduz ari dira retransmititzen, orduan, larunbat gaueko aia albiste zarra da. Nik uste 21 ordu pasa zirela, baina, claro, ez dakit, igual notizia maten ere tardatu egin zuten. Eta orduan, jaso du bere lehenengo besarkada, gero berriro jo egin dute. Berriro burrina egin diote besarkadaren ondoren. Pasada bat bideoak, kriston golpeak ematizkiote. Ni gaizkitxoari naiz pasatzen, eta gaira, zerratu egiten naiz, zooko langileek esan dute, eske guk ezin dugu sartu, hau da, hemen tximinoen beraien, bizitzeko modua, beraien harremantzeko modua, eta gizakiak ezin du esku hartu. Zoologiko bat zara, ja esku hartzen ari zara, ja tximino horiek ez daude beraien habitat naturalean. Orduan, karo, esku hartu dezaket, nahi dudan arte, baina orain jotzen ari direla Punch gaixoa, enaiz hartuko ni Punch babestera.
Japonierako tiketak begiratzen ari naiz. Nik joan behar dut, punch, Defenditzera. bai, punchen bila joan behar dut. Gauzu triste jartzen naiz, punchek, apera ematen dit. Gazat, punch izen eukitzeak ere Txisterako ematen du. txisterako ematen du. Ze, zoologikoak behartzun punch pixkat izango zuen zerbait eta... Bai, eta punch ez da golpe. Eta punch. Punch txikiak... Da golpe edo onomatopeia da. Golpea izan nahi du. Golpea esan nahi du, esan nahi bai, dut. jipoia, Baina bai. bideoak ikusten dituzu eta hartzen dute tximu txikia eta, osea, bueltaka ikusien nik lurretik, gaixua. A ber, igual zerbait egin du, Igual que son Jaio. kabroia da, baina esan... Baina ume bada. Ume bada, bai, txikia da. Ta, karo, eske, beak usten du, inork ez duela maite eta mundu guztiak maite du. Zetena gaude berari begira. Ezken ni jarriko naiz triste, Eske, triste boteko modukoa da, Zazteko dago, punch, eske nahi pena ematen dite. Bueno, enaulako hilekoarekin bezala, goritzak, Osea... Odei ezkutuaren atzean dira zentzaitut bizitza osoan Uaz bat ta beste Jarri dizuet, streaming bidez jarraitzen dutenentzat, jarri dut puntzen argazkia. Eske da, zoragarria puntx. Eske bere panpina gaina da bea, baina ondigoa eta... Oso polita da puntxi. eskuan zatzen dautzu Nere maite dut eza Mexikon gertatzen ari den guztiarekin, ez da jakin duzu, baina azken orduetan Mexikoko ejertzitoak Ruben Nemesio Osegera akabatu du, El Mencho, munduko narkotrafikante bilatu eta arriskutsuena, antza, eta pentsatuko du, arraro izan daitekeela, ni hemen egotea esaten ez dakite, hori maite dut eza dela. Kontua da, ez dudala inoiz oso ondo neurtzen jakin zein den Mexikoko gizartearen interes onena narkoaren gerra zibil honetan, eta beti bezala gertatzen da Estatu Batuak derrepente jartzen dela, tematuta norbait harrapatu nahi izate horrekin sortzen du operazio militar bat Washingtonetik gidatua, akatzen dute Mentxo eta beste hainbat narkotrafikante harrapatzen dituzte bitartean, eta ondoren Estatu Batuek euren operazio bukatuta desagertu egiten dira Mexikotik, eta Mexikon kaleak orain arriskutsuak dira. Mexikon lagun asko ditut, narkoaren gerran asko sufritu duten lagun asko, eta atzo Mexikoko lagunekin eta Kolombiako lagunekin dudan WhatsApp taldean besterik etzen izpide, eta leku askotan, Baja Californian, Chiapasen, Michoacanen, Nayariten, Guanajuaton, Quintana Roo, Sinaloan noski, Veracruzen, Nuevo Leonen, hainbat eskualdetan, hainbat estatutan egoera oso tenso eta bortitza izan zen azken orduetan, ari dira pixkanaka gauzak baretzen, baina tira, badaki dala zenbate sufritu duen herri horrek, eta hainbat lagunek narkoaren gerrarekin, eta horrelako operazioak eta Estatu Batuek nahi dutenean eta nahi duten moduan gertatzen diren operazio hoien onura kosta egiten zaidala ulertzea, eta horrexegatik nere maite dutezak hor, Mexikok bizi duen desoreka, arrisku, violentzia gorakada horren inguruan. Entzuleo, goizeko 10:30 minutu Maskak taldearen lan berriarekin ari gara gaurko abiatzen, leku isila, kantu puxka hau ere, eta giro hauetan urrengo minututxoa gure gaurko lehen gonbidatu aurkeztu bitartean.
finalen bila. Berriro asmatuko nuke egin nuen leku isila. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Beste negu bat hemendikan bakarrik, beste musu bat atera zen garesti, beste harri bat bihurtu zen mendi, beste besarkada bat abueltan nabil, txikitatik irundiko jartzunea, argalaziok bengo jaten aldek etxian, denak baloi baten atzetik tanik alian, desberdinen ilaran binon ere bidean. Hogeita piko urte bizkarri Zenbat filmetan ikusi dugu jendea New Yorkeko kalean zehar korrika, esku bat altxatu, taxi hori bat gelditu eta bertan sartzen. Filmetatik kanpo ez da horrela izaten normalean noski eta zerbitzua behar dugunean taxien geltokira jotzen dugu edota deibidez kontaktatu. Baina orain beste enpresa baten iritsierak Donostiako kaleak aztoratu ditu. Uber Donostiara iritsi baita. begirada batekin, zenbat denbora pasaden betiko mamua betiko kalean, atzoko musuak. Aplikazio baten bidez autoaren zerbitzua erreservatu dezake bezeroak eta gidariaren inguruko informazio guztia izan. Bezeroentzat erosotasuna eta erraztasuna saltzen dituen enpresa honetan gainera edonor izan daiteke gidari. Erregistratu eta autoa prestatuta, Uber gidari bihurtu zaitezke eta enpresaren hitzetan nahi den ordutegian lan egin. Honek ordea taxientzat eragin ezberdinak ekarri ditzake. Eta honen inguruan gehiago jakiteko asmoz eta taxi gazte bat izatera nola iristen den jakiteko gurean dugu bigarren kafean Andoni Urruzola. Egun honetan getorri. Egunon. Bueno, Andoni, lehenik eta behin egiten ditugu bi galdera elkarrezketatik kanpo doazenak eta hori goiurik egingo dizkizu eta gero jarraituko elkarrezketatik. Oida, nik egingo ditut bi galdera, baina zuk aukeratu behar dezu bietako bat bakarrik erantzuteko. Vale. Lehenengoa da luzea eta bigarrena motza, baina bueno. Lehenengoa da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezaket soilik zure bizitzako etapa bat. Ze etapa aukeratuko zenuke, gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera laburragoa da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala, nik bi galdera hauek egin ditut, eta zuk erabaki bietako zein erantzun. Bi galdera interesgarri dira, esan da, biak gustazki erantzun dituzela. Erantzun biak orduan. Bira, lehengoa, ze bizitzako etapa aukeratuko nuke, esango nuke nera bezaroko etapa. Ezkenin dela etapa bat, aldaketan handia jasotzen juzunare bai, indikan, 28 urte jut, ez dut ez darek egeki bizi, bizi dut, bina... Gaztea. Eta, iruditzen hau etapa politia, ikusteko ere bai, eukituzun aldaketa horiek, bai pertsonalki, emozionalki, erlazioak nola kudatzen juzun, eta azkenean ebai dela zerbait, zure bizitzako eramatezuna, eta ikasketa bezala, igual jorratzen duna bizka zure izaera, ez? Eta, hoxe, etapa aukeratuko nuke, oantxoetan. Eta bigarna, nola nahiko nuke izatean ere funerala, nik bete esan dut, hau lagunekin hitzein izan dut, minogia esan, nehen heliak egustatuko zeo zetristi izatea, niko batzuk beti mitiko meme hoi, nolatatzen ziren kofratekin tantzatzen eta bere garaian entzela bastante zea. Nikola, nahiko nuke ospakizu bat izatea, goatzia momentu hobenak, ne uste zeluke izan bezerbait tristia bazkenian eriotzak, ez? Pertsona juten da, bino egia oroitzapena beti ordola, eta igual ikuspegi alatuko balitzake eriotzan inguruan, ne ustez prozesu osua duelua esaten dena, ez? Hobeto amango zen denboakin orduan, niko ala ingo nuke. Oso ona. Orain bai, sartuko gara elkarrezketarekin pixka bat gehiago, esan berri dezu Andoni 28 urte dituzula, noiz hasi zinen taxista moduan eta nola iristen da bat taxista izatera? Nahi kasuan, ni hasi nintzen taxista ez dela 22 urtekin, nahi ja egon duzan oihartzunen ni minolozik, taxista ez dela, eta proposatu zian haber, lizentzia salmenta horren inguruan, beha errentian hasiko zen, eta haber nahi nun hasi, horrek amate zituen ardura guztiekin, ez, azkenean
autonomo izatea, gaztiazea, ez dakizuna funtzionatzen, ordainketa asko, bueno, ardura asko, eta bueno, hola izan, nik ere nire helburuan itxun, ikasketak utzian itxun, bi karrera utzia, eta bueno, beste gauza, eta pixka galduan egon bizitzan, eta arginekan ikasi nahi nula, bino aldi berian nahi nun lanpostu bat, pixkat ikasketa horiek eramaten lagunduko ziana, eta aldi berian lan mundua zertzen, ikasten, erakutsiko zian lan bat izatea ere bai, ez? Eta aipatu duzu lizentzia salmentak eta nola da taxi bat eskuratzerainoko bide hori edo zer egin behar da? Bueno, bide relatiboki luzia, ez da hola egun batetik besteako zerbait. Bueno, horre prozesu juridiko, burokratiko eta zea dozte ez, aldaketara emateutenak, udaletxeak initzen beharra, udaletxeak normalean azterketak inbertzu, sartu binolan hoztik, bai teorikoa, leheno praktikoa itezan, gero praktikoa aldatu intzan, eta baina eskatzen dena, bueno, nola bateko profesionaltasuna izatia gidatzen, ez, irurteko zea, pues, bueno, profesionaltasuna gidatzen, eta ikustia, pues, zala pertsona bat kapazaena nolabait jendia eramateko, eta kotxia inungo problema eramateko, ez? Eta gero hortik aurrera, pues, bueno, dia prozesu batzu, non, pues, bueno, nik ez dakizkitena gola buruz, baina, bueno, egia, pues, bueno, abokatu batekin hitz egin, bankuakin hitz egin, nola kudatuko nahi dena, lizentzia eman bezute udaletxitikan, aprobatzia, eta, bueno, prozesu luze bat, irauteuna normalean, pues, esango nuke, 8 bat hilabete, 6-8 bat hilabete esango nuke. Eta zuk aipatu duzu zure aitari erosi zeniola lizentzia hori, ez da? Lizentzia hauek beraz tokiko lizentziak dira, herri batekoak dira? Dia, bai, normalean lizentziak izatea herrikuak, noski ez da zertikan atxatik semea pasa berta deuse, bino, bai, izaten da lizentzia herrikua, eta txuzu, pues, bueno, eskubide batzuk eta bete behar batzuk lizentzia horrekin batea, ez? Normalean izaten dena, pues, bueno, lana dela, zure herrian barne dago noi, beti ere ez badago, bueno, beste legedi aldaketa bat, non permititzeizun, beste herri batea lan aitea jutia, bain pixkatu, bueno, Donostik inta gertatu den zea horrekin, pues, aldaktu dia gauza batzu, eta, bueno, horre supongo itzen gola horren dinguna. Bai, baina pixkat lehenago, bai, esan dezu 22 urterekin hasi zinela taxista moduan, suposatzen dute reakzio ezberdinak eukiko zen ditula, ez? Norbaitek, taxira igo eta 22 urteko modil bat ikustea gidatzen. Bai, egia esan, bai. De hecho, handik amatxut, bueno. Bai, hasi nintzenean, bueno, jendia txokatze zion, bueno, hain gazte hasti autonomo bezala, bueno, gaur egungo garaitan ez omen dain normala. Alare iruditzen hau, bueno, ne ustez, helburu alematxuzu eta beste lan bat bezala dela, bueno, ardurak hartu berdia eta lanen berda, ez? Bino gila, bere garaien, bai, goatzen az, pues, bueno, taxi hartu igual, artezian, ejecutibo batek, hola tokatzen mazun, ez? Eta, zer gaztia zu, eta zer mazu, eta, bueno, pues, hasi berri, ez? Eta hoendik gaur egun gertatzen, bai, bueno, igual, pentsatzen dute gutxillo txutela, eta, gaztia zu, eta, ez dakiz, eta, bueno, bai. Bai, egia esan, erreakzio ezberdinak izan txut, bai, alde hortatik eta bestelare bai, bestatzuk esaten jo, pues, ardura hoi hartzia gazte, pues, pues, animatua, eta garrantzitsua bai olako zeak hartzia, pues, bueno, bai, ikasteko zer den lan mundua alitaren oztik, eta, bueno, beti dela onurogarrile batentzako, ez, olako esperientziak goiz hastia, eta, bueno, pues, bueno, etorkizunako beti atorondo, igual, lan aldatzen badu, ez dakit. Herri batean taxista izateak, bueno, suposatzen oi hartzun 10.000 biztanleko herria da, ez da herri oso haundia, baina izango dituzu agian betiko bezeroak edo ohiko bezeroak ere? Bai, jo, ja, bueno, azkenean herri txikia izan da, pues, bueno, betiko klienti horiek, emate jogunak, eta azkenean, pues, bueno, ohitua daudela gukin jutia. Bino, bueno, egia, pues, bueno, oihartzun herri bezala, ez da, bueno, biztanleria handikoa, bino, poligono askoko herri bat da, eta, bueno, horre bai lan sort handia izaten duen mugimendu aletikan, eta horre bai, pues, bueno, denetikan alkitzen dugu, bueno, enpresetako jendia, kanpotik tarritako jendia, pues, enpresaita jundela eguneko lan aitea, eta gero hartu behar jugu, pues, igual, Donostia emateko, aeroportu emateko, olako tokita, eta, bueno, pues, denetikan alkitzen dugu egia esan. Eta nola izaten da, bueno, izango da jendea ez, esango duena, bueno, pues juten dira, han daude paradan, eta agertzen zailan, nola izaten da orokorrean egun bat taxista moduan? Bueno, pues eguna taxista moduan oso simplia eta batzutan aspergarria izan daiteke, bueno,
Bai, gure kasuan, dependere bai zonaldia, ze mugimenduare bai desberdin mugitzen da, pues, herri txiki batean edo hiri handi batean. Kasu honetan Oiartzun batean, pues, normalean prozesu arroxa da, bi para ditugu, bat plazan bertan dona eta beste bat, arraua deitzen den auzo batean. Eta gotenga, pues, paradoitan itxoiten, ez? Egia da, bakoitzak bere klienteak izan ditzakela, bino, normalian lan sorta gehiena iristen da paradatikan, ez? Gudakago radiotasi bat, radiotasi horta telefonua, jendeak deitu iten du, eta, fila bat errespetatuz, ez? Normalin, aiatzen denean zerbitzua, lehengoa juten da, eta zerbitzu horta juten da, eta bitatean bestiok etxoiten hauten da. Eta hola, izaten da normalena, prozesu naturalena, hori izaten da. O bestela, parada jatzia pertsona, eta tasila hor hartzia. Esan dezu ez, batzuek izaten dituztuela, agian, bestero konkretu horiek, olakoetan etxean egoten dira eta dei bidez jasotzen dute, ezakit agian, hori lehen aipatu dugu enpresa ezberdinetara egunerokotasun batean jendea eraman behar bada, izaten da horrelako lana ere, pribatututik? Bai, izaten da, azkenean bai da pixkat, esaten bezala, tasian gertatzen asko, antiguidade hori zenedakan ikusten da. Adibidez, Oiartzungo kasuan, berriagoak geanak, sartu berri geanak, guketxu gain beste, esango nuke, kliente sorta hori ez, eta igual lan gehiago egiten dugu parada bidez, eta bitartean, denboa gehien damaten horiek, kliente gehiago jutuzte, orduan, baien lana gehiago izaten da, telefono deiak izatea baien kontura, eta baien jute ja kliente horren bila, hartze dute, eta jazta, azkenean, depende bai, zein den zure lan sorta hoi, zure kliente horiek, eta horren arabera pixkat. Aipatu dugu, Donostiarekin ere orain hasi dela nahikoa polemika sortzen, pasaden astean jakin genuen guk behintzat Uber sartzera zijoala, zuek nola jasotzen duten albiste hau? Nahi egia esan kriston sorpresa mantzean. Guk azkenean hilabet, jasango nuken pare bat urte damazkigu gai honen inguruan problemak ikusten eta hitz egiten bai, hau ez da oaingo kontua, eta Uberran sarketa hau, etzan planteatu etzen zerbait, egia hitz egin azola, baina zen zerbait azkeneko baliabide bezala aukeratu zela, ze Donostik zituen problemak berez beste modu batea jorratzeko aukera bat zeuden, eta badaude berez. Eta azkenean guretzako izan da pixka sorpresaz, egun batetik bestea, taxista guztio kontuatua, Uberreko lizentziatu sartu diela Donostin, Bizkaiako lizentziakin, eta gehiago ere ez genek egon, kontuatu ga, udaletxeak, Donostiko udaletxeak ez omentzak hila deuse, diputazioak ere ez, eta orduan gatu ga pixka, esaten ez da, kuadros, ez? Andoni, aipatu duzu, Donostian arazo batzuk zeudela. Zeintzien gaur egun arazoiek? Hau, egia da, eta nire iritzi pertsonala da, nik ikusi dutenan arabera, nik ez dakat, sanbeten bezala, bozi boto hemen, orokorra, ez, bino. Nik uste dutena bereziki gertatzen dela ez, bakarrik Donosti da, esango nuke problema handiena jorratzen denaz, kasu honetan hiriburua da, hemen ingurukoa, eta jende asko ibiltzen da Donostitik, ez bakarrik bertakoa, baizik eta mugitzen du jendia kasu honetan, turismoakin oso handia da. Eta Donostitakan problema handiena da, taxi mugimendu bat dagola ordutegi konkretu batzutan, nun dauden taxientzakon ez dan gai, esango nukeen, lan guztioi moldatzeko, ez, kasu honetan. Berezik izatea, larun bat, ostiral, gau hoietan, ez, lan sorta oso handi bat eratzen dela, eta ez daka kapazitatea hoi dena moldatzeko, zerbitzu amateko denbora, denbora konkretu batian, ez? Bai, posible ez doman denbora, jendia etxoiten baldin bado, hartuko zutaxi, ez dena posible da, pertsona batek taxia nahi izatea, ez? Presa izatea edo dena delakoa, eta ordu bete terdi, o bi ordu etxoiten hautia, kola batian, kriston kola, niko julertzen du, nik kliente bezala baitasi hartutenean, presa alimakatu behar badut, ez du nahi, hola izatea. Eta berezik hori da, ez? Problema, lan karga hori oso desbalantzatua dola, ez? Egia da, olako egoeratan zaila dela taxia lortzia, baina aldi berian ebai, eta hori ikusi behar deula uste dut, hastian zehar, taxiak ordozte, fila iten nahi dira, eta lan karga ez da ina ondila, orduan. Ez da ez daudela,
ere bai badela, bueno, ez daude nahikoa, bino, egon badaude, bino egila da, pues, behar dela nolabait lan karga hori moldatzia ordu konkretu horietan, ez? Jendiak, nik ulertzote bai, azkenean jendiak ikustuna da, jo, nik tasia behar dut, eta ze baztakat, ez? Bino, hoi erresa da ikusti atzetik, nik beti esate dut, zu jatetxe bat jute mazera eta toki jezpado, askotan bai kontekstu ulertu behar da, ez du esaten zerbitzu eukietzun, ez dezunik euki. Ez dezunik euki behar, no? Ez zigatetzen. Gauza da, pues, ulertu badala pixkat kontekstua zein den, baina, bueno, problema bado, eta problema hoi jorratu behar da, eta jorratzen aigina noen txoetan. Hori da, zein zan lanketa hori zaipatu duzuzuk ez, soluzioak, beste soluzio batzuk bazeudela? Bai, beste soluzio batzuk bazeuden. Eta badaudela. Eta badaude. Dola bihurtetikan itzein zen, bueno, hasi zen itzeiten hoi, regimen espezial detzen den gauza baten inguruan, basikamente zela Donosti kontuatu zen, behaien lankarga ezin zutela behaie bakarrikan moldatu, eta ikusten zuten, etzeola baliabide nahikoa, ez? Emateko lan, bueno, zerbitzua emateko Donostikoa, eta bai kanpotikan tortzezen nahi. Orduan, pentsatu zen, baitia regimen espezial detzen gauza bat dela, Donostikin lotua dauden herri desberdinak, aukera bat izatea Donostira lan aitea juteko ordutegi konkretu batzutan, ez? Hasiera batean plantatu zen, asteburutako kontu bat bezala, eta oso ordutegi murriztu batean. Hemen zein da problema? Azkenean Donostire bain, eta neritzia da, nik kanpoko taxista bazela, guk egila da ez dakagula Donostin lankarga berdina, eta gure laniteko modua oso ezberdina da, gure lan sorta handiak askotan ez dira hain kontinua, baizik eta igual izaten da, igual 4 ordu deusein gabe, eta gara batean dakago igual ordu erdi bat, kiston jende pila daitu iguna, ez? Orduan, egila da, zentzuetan zatezu, Donostira jun posible baut behaiei laguntzea, behaiek ez diutenean, dena tope daudenean, oso ondo dagoela, ez? Zein damen problema, baiek ordutegioi pixkat intzutela akonvenientzia, nire ustez. Zeba? Ze, klaro, azkenean, esatute, guk lan kargan digenan ez dugu, gauko amartetikan, goizeko 6 adibidez, ez? Eta, klaro, esatezu, oso ondo, zu lan karga hortu, eta oso ondo iruditzen hau, baina nire lana dakat, nire herria dakat, eta nire lo egiten dut, ez? Zuk bezala, orduan. Nolabait, nik uste dut pixkat, pastela pixkat hor uzten dut, baina mate izut puska txiki bat, ez? Nei pixka konbeni nauna, hola, alik eta gutxiena, eta gero problema handitzen bada, emango izu gehiago. Zein da problema nik usetena, azkenean problema handitu intzaiela behaiek ustezutena baino gehiago, eta indena pixka da, estira el txikle, eta azkenean iritsi zaie Uberran problema kontuatu gabe. Soluzio bat eman bino lehenostik. Nik uste, azkenean ez posibleko zala leheноstikan, pixka gehireki, ez? Esango nukera lana galdu, ez da galdu, azkenean problema balimakazu, moldatu inbartezu, eta, hemen ezin da dena agustoen, ez? Esaten bezala, zuk ikusi bertzu, eta nik problema balimakat, inbartetena, hori antolatu. Eta, pasadan azkenean, utzin dela, eta baina aietu dela, Uberran historia hau. Eta hor andoni gertatzen dira gauza asko, ze gizartearen alor ezberdinetatik norberak bere balorazioak egiten ditu, egon da jendea ospatu duena Uberren iritsiera. Zuk aipatu bezala, arazo horren kontzientzia bat zegoelako, eta akaso beti nahi dugulako dena momentuan, eta hau eta beste. Hor sortzen dira beste kritika batzuk. Monopolio bat dago. Pentsatut hori askotan esango zizutela. Nola bizi duzu ezuek horrelako zerbait egozten zaizuenean edo? Bai, azkenean, esatezun bezala, Uber ez du gure liga berdinan jokatzen, oiala da. Uber enpresa multinazional oso handi bada, nik hau hitzein du ja nire lankidekin, baina Uber jolasten duen liga oso ezberdina da. Uber da enpresa bat, esango nukena, ia munduko herrialde garrantzitsu guztietan nagona, eta mugitzen ditula milionadak eta milionadak, esango nuke, lizentzia VTC-ekin, ez? Nik hau Uberreko gidari askokin itzen dut, Uberreko gidari asko, interesatzen zian zerbait izan, jakiteko bai, nire, klase kontzientzia hori ez dakaguna gaur egongo gaztiak, eta itzaiten hon hau gidari askokin, eta egila da, hau Madriden asko gertatzen dela, eta kondizio oso txarrak ematen dela Uberren gidari, exigitzen zaie ordutegi zabal bat betetzia, ez? Ordutegi hortan lan aitia jota fuego, eta azkenean da pixkat engaino, esatezu ez, klientantzako esatezu ze ondo, zen hiposilotaz hartu Uberran egutenean, bai, bino, ostras, lan aiten duen horrentzako, ematen duen soldata, ditun kondizioa eta exigitzen zaiona da, zerbait oso,
bajua, ez? Azkenean... Eta gainera, Uber saltzen da, askatasun handiko lanpostu baten moduan, ez? Zuk nahi duzunean zure orduak egin eta hor gain soldata bat lortu dezakezu, eta hori da batetik trampa langilearentzako, erabiltzailearentzako ere badago trampa. Ze orain Donostian Uberrak nik ez ditut hartu eta ez dut asmorik hartzeko, baina oso merkeak izango dira, baina Donostiarra konturatuko da, batean goizeko ordu biran Uber bat eskatu eta prezioa 5 bider handitu dela, inongo regulaziorik eta merkatu librearen legeen baitan, ezta? Eta hori, edozein hiritan bizi den erabiltzaile batek, edo kanpoan Uber erabiltzea egokitu zaion edon hori, ze gerta daiteke kanpoan egon eta ez daukazula taxi aukerarik eta mugitu zara, entzuleok, nik Uberrak hartu ditute atzerrian besterik enuelako eta bar, baina batzutan, egokitu zaigu oinez egitea 2 ordu, ez geundelako presto ordaintzea, 5 bider, lehen Mexiko aipatu dut, Mexiko iparraldean, taxi baten prezioa Uber batean beste eskaintzarik etzegoelako, ez? Pentsa, aztertzen ari dira, ea egia den Uberrek zure mugikorraren bateria kopurua neurtzen duen ala ez, prezio garestigo eskaintzeko, hau da, 120 baino joagoa baduzuzuk bateria mugikorrean. Zure antxitatearekin jokatzen du. Claro, pentsatzen duzu, Uber eskatu, ez dut itxarongo beste Uber merkeago bat agertu arte, ze bateria itzali egingo zein mugikorra, eta orduan, 20tik bera balin daukazu mugikorra, altuagoa da prezioa. Hori da, jolastea esan behar nuen, baina ez du jolasetik. Bai, azkenean, esan zuten bezala da, nik... Hala ikustu dut, azkenean Uberrek jokatzen du pixkat, ez? Hombre, konpazioa igual ez da hobena, baina esango nuke pixkat droga bezala, ez? Posible zu hartu hau, nahizun guztia, baina hartuko zu behartzun arte, eta gero behar dezunean, ez dizut utziko zu nahizun bezala, ez? Eta pixkat Uberrek horrekin jokatzen du. Erosotasun bat emateizu, ez? Zuk izateko nahizuna, nahizun momentua eta nahizun bezala, baina aldi berian, esaten bezala, la doble bala de medir, eskatzezun hoi behar dezunean benetan, pues, horrekin jokatzen du prezioekin, kesi, pues, oain etzu izango, oain kriston ez dakize, eta seguro, esatezunazu, nik argi dakat, hoi gertatuko da, azkenean, nik hau lankidekin itzen dut, Uberrei, oain jakinda, hainbeste herrialdetan dagoela, Uberrei Donostien sartzea doez, ez zaio importa, Uberrekin duena da, eskua sartu, eta eskua sartzen ez bai inorrek oskaiten, hor jarraituko dut, besua sartuko dut, eta ingo du aldun gehiena, hor eukitzeko behaien lankideak, berezeak, eta bueno, dena zehatzeko. Eta bestalde ere bai, esaten nuna leheno, Uberrek ez du liga berdinan jokatzen, ze jarriko izkilen kondizioak behaiek kotxe horiek sartzeko ez dira guri autonomo bezala eskatuko izkiguten berdinak. Guk patu berdeuna, guk dakagun guztia lan hoi eukitzeko da... Ibilgailuaren kontrola. Dena. Ze segurtasun baldintzetan bidaiatzen ari zaren, zenbat ordu daramatzan lanean gidari horrek, parametroiek guztiak nolabait desagertu egiten dira, eta maigainean jartzen dira beste egoera batzuk. Azken egunetan ere, konversazioek tabernetan, garraio publikoan, entzun egiten direlako, entzuten nuen pertsonat esaten, eske nahi amorratzen ditena da, ez jakitea zenbat kostako zaidan bidaia. Eta gero atasko bat harrapatu, eta klaro, prezioa igo egiten da. Ja, baino taxistak ez du asumitu beharko autopilaketen ondori hori, edota beste modu batera esan da. Uber gidari batek dirua galdu behar du autopilaketa bat dagoelako karreteran eta zuera maten ari zaizulako. Ez, uste dut hor, pixkat, klase kontzientzia daukagula gauza batzuetarako. Eta askotan taxien esparrua, eta oso kritiko izan da, nolabait gizartea taxi parametroekin ere, lizentzia baten kostuak ere ez duelako lanbide sozialegi bihurtzen, edo aina irisgarri jende askorentzat, baino nolabait zuekiko klase kontzientzia hori ere desagertu egiten dela neurri batean, ez Andoni? Nik guzti zulertzeta hori bai, eta ez da ez zurituko taxi mundua, zegila da, bosate duten bezala ez, taxi lan horrek ez, eskatzen ditun gauzak zaila dira, eta zentzu hortan, pago batzuk, gastu batzuk, azkenean guk, atasko egotia batian edo ez, oso ez da normalena, zu posible zu eman pertsona bat, nik bidei asko ditut egunean, eta hastian, eta normala ez da atasko bat egotia. Posible hula gertatu, bai, eta esatezuna, ni naiz kulpable azkenean esaten bezala atasko egotia, ni lanian noz, eta prezioi azkenean ne lanan arabera da, zu lan egiten izan bezala, ni lan egiten noz, eta lan hoi, balio bat du, lan horrek balio bat du, ordu betxoite zea guztian arabera.
Berdina da, ni ospitala juten manez norbaitekin, eta esaten etxo nahez hemen, pues etxo ite horrek prezio badaka. Prezio hori estipulatu do, nik ez dut estipulatzen, eta hori jarria do. Da pixka, pues hori, guk patu eta inbartxugun gauzen arabera, pues prezio dago. Bino egila da, taxi mundua, pues, bai dakala mundu beltz hori ez, o pixka itxusi hori, egila da, pues, bueno, izan dula gremio bat, non jende askoren gatikan, erabilidula trampakiteko, eta niko ibadak, eta niko ez dut inoiz ukatuko. Gaur egun ikusten dut, eta hoi izan du da. Ez da orokorrena? Ez. Ez taxi asko ga, eta nik ikusten dut gehienak ez deula egiten. Olako jendia bado? Bai. Eta jendia zertzen du, pues, azkenean rabila matei, esatezu, ni honekin, eta honek ez dakitzen mapatu nau honea juteko, eta honek 5 euro gutxi jo, eta ze badagoela. Pues, azkenean jendia gustatzea dago, pues, albadu dut emendikan raskatu, pues, hoi azkenean bakoitzan kontzientziakin arabera, nire ezin da, zegoen pendiente ez deitun duen bestiak, ez? Bai, albi dago. Bino, bueno, ni horren kontra nago, eta guztiz kontra, osea, ni, horren kontra borrokatze dut, eta itzein dugu, oire bai, kontrol horiek eukitzia taxi mundu hontan, bortako daude gure asoziazio txikiatxugu bakoitzak, herritan, nun sanzio batzu jartzean olako gauza gertatzen dira, eta hori kontrolatu dago. Nire askotan, zaila dela bakoitzan atzetik anibitzia, eta nola autonomoa dan, zaila da, nik ezin dut egon pertsonaten atzetik denboa osoan, jakiten zer doniten, ze ez dago denboa fisiko bat hortarako kontuatze zanean, normal izaten da klienteak esaten dulako. Zato, honek ez dakiz emakon latuna, orduan, inspekzio bat ditezaio, esatezu, zaiza, honek... Zegartatzen ari den, ez da. Hemen entzule batek, nikan altzeleik dio, Uber eta Globo mende ontako esklabutza da. Kairon, ordubeteko bidaia 3 euro dira. Atera kontuak. 3 euro ordubeteko bidaian edozein ibilgailu munduko edozein tokitan ere, iaia erregailean gastatuko duena ere izango da. Eguerdiko 11 gertu ditugu eta segituan azken ordukoaren bila egingo dugu salto, baina June oraindik galderaren bat geratzen bali mazaizu bai, nik ando niri gehiago agian eskatuko nioke pixkat bezeroi begirako edo zer esango zenioken hainbeste postu diren hoiei Uber sartzearen inguruan. Bueno, nik esango nieke, azkenean postasun hori ikuspuntu batetik ulertu dezaketela, azkenean taxian maiz hartzen bazu da problemak izan bat juzu maiz, azkenean postasun hori ulertze dutela izatia bain. Bino kontuatzia horrek bueltatik ekarriko dula ziurrenik, azkenean dena bezala multinazional bat nola funtzionatzen duen baldin bakizu, jakingo zu Uberrek geozta lizentzia gehiago sartzen batu eta prezioen oligopolioi hartzen badu, problemak etorriko dela, ikusten delako beste multinazional askokin, eta Uber ez da gutxiago izango, eta ongoien problemak berezik izango lan kalitatea asko jetxiko dela, lan kondizioak asko jetxiko dira, eta ne ustez problemak, eta nola bateko, problemak asko joko dela. Taxia dakan alde ona, da urte pilo batekin problema horiek regulatzen jundiela, eta gaur egun eonarren asko murriztu dela, eta oso kontrol handia hola taxista izateko, eta horrek segurtasun batek hartzen du bai kliententzako eta bai zerbitzuarentzako orokorrean, nire ustez. Andoni, mila eskerra guztia kontatzeagatik uste dut badela nahiko gauza ez ezaguna ere taxi mundua jende askorentzat, eta uste dut nahiko garbi azaldu da gelditu dena. Eskerrik asko zuei, eta, hau txamateagatik, eta garantitxua zetan, eta bereziki, jendeak ez dakinean, igual ez dunean nahiko informazio, ematia, eta mila esker zuei. Eskerrik asko, Andoni Urruzolari berriro ere, eta guk aurrera egingo dugu Itxasoleon Kareaga lankidea Bilboko estudiotan dugu eta azken ordukoari helduko diogu segituan. Itxasoleon, egunon? Egunon Inigo eta egunon entzuleok, azken ordu honetan jaso ditugunen artean Eibarko Sarraila enpresa bateko langile baten minbizia lanbide gaixotasun gisa aitortu duela epaitegi batek. Komisiones Obrera sindikatuak astelehen honetan jakinarazi duenez langilearen lan jarduera bernizatze eta muntaketa lanak egitea eta laser makina bat erabiltzea zen. Epaiak jasotzen duenez nikel estatutako giltzarrapoak bernizatu egiten ziren eta ondoren laser makinarekin grabatzen ziren eragiketa horrek metala erretzea zekarren eta
eta erdoila zala eta kea askatzen ziren Komisiones Obrerasek zehaztu duenez. Adierazi du sindikatuak gainera laser makina 2012an erosia zela, xurgatze sistemarik gabe eta azpimarratu du babes kolektibo hori ez zela instalatu 2018 arte enpresako beste langile batek erreklamazioa aurkeztu ondoren. Komisiones Obrerasek ekoizpen prozesuetan produktu kimikoak erabiltzen dituzten enpresei gogorarazitie kantzerigenoen ordez, kantzerigenoak ez diren beste batzuk erabili behar dituztela. Hori batetik eta bestetik ere jakin dugu Lakuako gobernuak oniritzea mandiola feroska bat parke eolikoaren aldez aurreko administrazio baimenari, Laudio eta Aiara udalerrietan ezarriko dena. Hori bai, 3 aerosorgailurekin feroska wind enpresak eskatutakoen erdiarekin. Lakuako ingurumen administrazioaren zuzendaritzak egindako ingurumen inpaktuaren adierazpenean jasotzen zen parke horretarako murrizketa hori eta Laudioko udala aurka agertu zen. Astelehen honetan Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialean argitaratutako aurretiazko baimenean jasotzen denez, parkeak 113 metroko altuera eta 4,5 megabateko potentzia duten 3 errota izango ditu aipatu bezala. Egikaritze proiektua ingurumen inpaktuaren adierazpenean ezarritako baldintzetara, babes eta konpentsazio neurrietara egokitu beharko da. Eta deklarazioan jasotzen denez, proiektuaren hegoaldea etzen bideragarria ingurumenaren ikuspegitik izan ere bertan kokatuko ziren baztertutako 3 errotak, baina Gorbeiako parke naturaletik 8 kilometrora eta Gorobel mendilerrotik 9 kilometrora dagoen eremu bat da, eta gune hoietan hegazti eta kiroptero asko daude. Hortaz, 3 izango dira azkenean. Eta hauek dira azken ordu honetan jaso ditugun kontuetako batzuk, baina 12etan ekarriko du aipagai gehiago, eta ostean ere ordu batean naiz irratiko albistegiak. Eskerrik asko itxaso Leon. Goizeko 11:03 minutu, eta gu aurrera goaz hementxe, zuekin bigarren kafe hartzen jarraitzeko, baina orain, akaso kafea baino salda hartuko dugu. Hartuko dugu, edo saiatuko gara bintzen. Frenorik gabe, tala panera, norabiderik gabeko bela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizera, goizero, batzuetan erota bestetan bero, onkiotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada. Da honean bale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Da honean bale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Pintirin jantzin naiz gorko ziteko, Santa Mañako feste parako, motoziritsi gera lokalzez lepo. Esan dako entzuleok Lander Kornagorekin, gaur salda kontutaz baino gehiago gai edo jaki garestiagoaz hitz egin behar dugu. Angularen inguruan aritu behar dugu, tradizioa, luxua, erantzunkizuna ere hor saltxan. Lander Kornago egunon? Egunon. Zer muzara? Oso ondo. Iainauteri pasata, hueltan hemen. Rekuperatuta? Rekuperatzen. Oraindik ere, Biago juri nola dagoen. Ni nago oso zoragarri, ni nago, bueno, ez dakit. A ber, norbaitek kontsumitu behartzuen eztia, herri hontan, eta ni ari naiz. Hori da. Hori da. Bizitzako erakilatzen den. Zergatik angulak? Galdera ona. Zergatik angulak. Guain dela egun batzuk atea da hainbeste albiste da pixkat palestra batea da angula kontsumitzeko era eduki deuna. Pixkat hasi da hitzaiten ze erantzukizun edukidun urte hauetan bere kontsumo masiboa eta baita estraperlon ibili diran salmentak nola aritu da angularen espezian behan de bai. Orduan pixkat hortaz hitzengo dugu ez. Nola pasatuan orain dela urte xente Gabonetan neotezen plater oso ohikoa zen buruz, gaur nolako luxuzko produktua bihurtuan ez. Azkenen angula
lehen txerri janaria zen, txerriari ematen zitzaion alimentatzeko, ganaduari ematen zitzaion, baina arrantza masiboa, estraperloa eta kontzientziei faltaren ondorioz, nola luxuzko produktua bihurtuan bere, gehien bat bere urritasunaren gatik. Hor badago ere dikotomia bat, edo ez dakit nola esan, luxua den ala gabezia den, ez? Askotan... Gabezia da, ez da luxua, gabezia da. Azkenen gabezia da, prezio altuk hartzeitu gehien bat gabonetan eta urtarrien, bere denboraldia denen, kiskon prezioak hartzeitu, baino ez da luxuzko produktua ni baiz eta urritasun asko dagolako. Azkenen galtzeko zorian dagoen espezie bat da, eta hori jatea, hori erakartzeu ez, prezioak asko igotzea, eta luxuzko sinonimoa ematea. Baina berez, angulabea, ez da luxuzko produktu bat, azkenen lehen esan dugu bezala, orain dela urte batzuk txerria ematen zitzaion janaria zen, baina gaur egun olako prezio eta olako 1.000 euro eta iriste den produktu bat nola danez, luxuaren sinonimoa ematen zaio ez, baina lehen gota behin hasteko pentsatu behar du, jakin behar du, berentan zer diren angulak, ez? Jende asko gula ezagutzeu, azken popularizatu den produktu bat da, baina benetako angula, angularen Europako aingiriaren kumeak dira, sargazon itsasoan jaiotzen diren espezia da, eta gero 5.000 kilometro egiten ditu, Europa gazte egoerara iristeko, guk hartzen ditugun momentura arte ez. Azken animaliaren bizka ezurra garatzen hasteanen, da hartzeiteun momentua, guk hartzeiteuna ez. Angila eren kumea da esan dugunez, eta adibidez, Japonen bezalako hainbat herrialdetan kultura asko dakate produktu hau jateko, aingira handia, ez angula, eta 20 urteko heldu adintasun batera iristen da. Gu gutxi ora bera, 5-6 hilabetekin jate deu. Pezkeñines, oi! Bai, bere heldutasunara iriste arte 20 urte de pasaritzazke. 20 urte bastante da, Bai, asko. Eta gu 6 hilabetekin, gure maietan izaten da, ez? Esan du bezala, garai batean espezioen ugaritasunaren ondorioz bere prezioa barregarria zen, abere alikatzeko erabiltzen zen, esan du bezala batez ere txerriak, baino gero balio gastronomikoa hartzen hasi zen familia afari berezietan, urtarrien, San Sebastian egunen baita oso ohikoa izaten zen, angulak erostea, ezain beste, eta urtea joan ala, arrantza areagotu egin zen, aingiriaren zikloa betetzen utzi gabe, eta ezkutuko arrantza masiboi legez kanpoko salmenta hasi zen, batez ere Asiara eramateko, ez? Eta hor hasi zen, pixkat gaur egun daukagun arazoa, ez? Problematika. Europako aingiriak 80% gorako berakada izan du azken 10 urteetan gutxi gora bera, eta egoera kritiko baten dagoen espezie gisa katalogatu nahi dute, oan itzengo dugu hortaz, baina hainbeste autonomik oain dela egun batzuk lege batatean nahi zuten pixkat babesteko, eta batzuk gehiengoak atzera bota dute interesengatik. Eta berakada hau, faktore nagusiak gehiengo bat estraperloa da, ez? Nazioarteko legez kanpoko trafikoa, gehiegi arrantzatu egin da, gaita kutsadurak, eta klima aldaketa baita afektatu konpuruari, ez? Azkenen hau pentsatu behar dugu, negozio itzela da jendearentzat, ez? Azkenen angulen trafikoa, Europako faunekin lotutako legez kanpoko negoziorik rentagarriena dela pentsatu behar du, azkenen hemen erosi, Asiara eraman, dirutza bat jaso, eta aztu. Angero akuikulturan uzten dute angila hauek 20 urte arte, eta bere salmentarekin juten da, ez? Baina guretzako oso horretxa da, lehenengo aleak iristegienen hartu, eta areaka eraman, ez? Esan du bezala, duela gutxi Espainiko espezie mehatxuen katalogoan sartzeko aukera eduki dugu, baina zoritxarrez ez da atera. Adibidez, Galizia, Asturias, Cantabria, Murtzia, Valentzia eta Balearreko gobernuak kontra agertu dira.
olako katalogo batean sartuta, azkenen diru asko muitzen duen industria da, eta Katalunia eta Euskal Herrian azken urteetan arrantza etendua izan dan lekuetan abstenitu egin dira bai. Hau baita azkenen gu dagoen kulturarengatik, kultura eta hainbat interes ekonomiko garrantzitsuak mugitu dituzte abstenitzeko, ez? Baina ez da lehenengo babes saiakera, espezie hau protegitzeko, bai ministerioan 2020an eta 2024an saiatu ziren autonomia erkidegoko betoak jartzea, baina biak baita eragozi egin ziren gaur egun arte, ez? Beti esaten da, angula tradizioa dela, oso tradizionala dela, errezetario tradizionala betetzi dituztela, ez dakizuen nik inoiz ez tejan, orduan igual hain tradizionala ez da izango. Hain tradizionala. Tradizioaren trampa, ez, hau batera da, behin baino gehiagotan hemen zurekin hizketan, pentsatzen dugula gauza batzuk baita oso tradizionalak direla eta gezurra dela, edo tradizio bezala saltzen digutela, interes bat dagoelako, baino. Niretzat ere, ez da bat ere, nik ez dut inolako tradiziorik, produktu hau kontsumitzerako garaia bintzat. Uste dut, hemen gure laborategian dagoen inork igual ez ditula inoiz angulak, kan? Ez, segurenik ez. Igual zuen amonekin, atxon amonekin hitz egiten, igual azkeneko batzuk esango bai jangun, baina ja azkeneko alek, eta hortikan ja. Gogoan dut, umetan, nire osabaizedek eta gurasoek eta, komentatu izana, ea angula gramo batzuk gabonetarako erosikote ziren. Atxon amonen etxea, eta baina umetan ari nahiz izaten, baduela 30 urte, lago zerbait. Nik ezagutzen dudana, hoi da, ez dakit iritsi ziren erostera ere. Telebistan neurri bezala erabiltzen dela, ez? Urteroko albistea dela, beti arteatzen da, eta beti esaten prezioa, da, baina esan duen azkenen, hainbat gramu erosiko ditut, igual homenaje bezala momentu batean, baina lehen kilok eroste ziren, eta maia enote ziren, barregarria zalako, bere prezioa, eta baita gastronomikoki etzun indarrik etzun zerrola gaur egun ematen zaion signifikadoa, ez? Gero baita industria oso ondo jolastu du, eta gero dazkagu produktu batzu, gula bezalako produktuak, azken ateatziala necesidade hoi kubritzeko, gero baita itzen dezako angulak edo gula jaten necesidadea dan edo ez, baina olako katera ziren, pixkat, ohitura zeukaten pertsonei, alabesteko produktu bat emateko, zeoze antzekoa, baina guztiz ezberdina dela, ez? Lehen esan dugun bezala, gabonetan gehien bat kriston prezioa hartzen du produktu honek, gutxua bera 1.500 euroko prezioa kilo bat, ez? Eta ideia bat hartzeko, hau baita nik prestatzen hasi nintzen, enekin datua enekin, eta baita harrituta gatu nintzen, zenbat esango zenukete, zenbat angula daren kilo baten? Kilo batean? Zenbat kopuru? 500. Gehiago. Baina zenbat ezakit, 1000 eta... Uste noen tramparekin zetorla. 850. 500, 1000, 3000. 3000, dale. Orduan, dira, 3000 ankila, dira. Ez zideuna, bere heldutasunera iristen ez. Orduan, hoi, urtez egindako suntxiketa masiboaren gatik, gaur egungo egoerara iritsi dira ez. Eta baita pentsatzen pixkat, 21 garren mendeku luxua zer dan, zer ez dan, hau asko esaten da orain ez, hau lujoa da, hau ez da lujoa, zer da ez. Azkenen iritsi naiz konklusio batera, benetako luxua iraunkortasuna dela, ez? Azkenen, oaintxe bertan dazkau erramienta asko, olako produktuak, olako animalik, olako fauna, olako guztia babesteko, eta 20 garbengo luxua iraunkortasuna babestea izan beharko zuela, eta ez olako suntxiketa masiboa egitea hainbat espezie eta produktutaz, ez? Hau nola lortu daiteke oso zaila esan behar baina ez da hain zaila, baizik eta pixkat kontzientziatuz eta jakin zer jate deun, nola jate deun, bai bertako produktu, bertako ekoizle txikiei erosi, merkatura jun,
batzutan oso zaila da, azkenen gaur egungo bizia ematigu aukera supermerkatua guteko, eta han kiston katalogo handia dakau, katalogo atemporala, munduko katalogo oso handia, baina baita pixkatogako kontzientzia de bai eduki behar dugu olako unetan eta olako produktuetan. Segurenik oso zaila da gaur gu hola normalki angulak jatea ez, baina beste produktuetan bai eraman dezakegu olako gauzak ez, azken juten baldin bagea merkatutxo batera, supermerkatu batera, ikusten baldin badeu nundik etortzen diran jaten ditugu gauz guztiak harrituta gatuko ginak, ez? Udaran bai tomatea hemen landatzen dana, juteza supermerkatua udaran, eta ikustezu, adibidez, Mexikotik ekarritako tomatea dela, baina eta denboradan hemen izan da, ez? Iraunkortasun horri nik uste garrantzitsua dela, eta pixkat kontzientzia edukitzeko batzutan oso errex hitz egiten dela angulataz, ez? Angula betidariko produktua, eta ematu inorri ez diola kaltik egiten, eta inorrik ez diola importa azken horrelako produktua, baina esan duen bezala, 3.000 ale dira kilo batean, eta espezie bat hola suntzitza, ni ustet lehenengo eta sukaldari bezala guri botako, nire buruari botako eta harri esente, guk eduki dola kalte asko egin dituen pertsonak izan gara, bai jatetxetan, bai pertsonalki bezala, ez? Guri falta izan zaigu historikoki olako puntua, ez? Beti izan da, bezeroa nahi dura, baina askotan sukaldari baita oraintxe gare puntu baten non, bezeroa nahi dura bai, baina olako momentutan gure kontzientzia de bai sartu behar du jokoan, eta baita nola gu gea lehenengo materia primaekin lehenengo egiten duen lana, pentsatu behar du baita zen olako importantzia edo zen olako kaltea egiten dugun olako gauzekin, ez? Eta hoi, pixa bukatzeko horrekin bukatuko nahi kuruke, esan iraunkortasunaz ikusi pentsatu behar duela pixatxo bat, eta angulak ez jateko urte batzuetan. Denak du bere sasoia kantatzen du Ruper Ordorika kantu honetan, eta uste dut erabat bat datorrela, Lander, azken minutetan kontatzen ari zaigunarekin, ez jateko, angulak ez jateko, sasoia iritsi zaigu, eta hauek babesteko garaia ere bai. Lander Kornago, mila esker, eta aste pare batean ikusiko dugu berri elkar. Zein du. Negarraren ordua eta barrearena, Ailenearen ordua eta laie otekua, harria jaurtitzeko eta jasotzekoa, besarkatzekoa eta banantzekoa. Denak du bere sasoia eguzkipean, den guztia dator bere orduan, bilatzeko ordua eta galtzekoa, gordetzeko ordua eta botatzekoa, urratzeko ordua eta jostekoa, isiltzeko ordua eta hitz egitekoa. Denak du bere sasoia eguzkipean, den guztia dator bere orduana, baitatzeko ordua eta iguintzekoa, gerrarako ordua eta bakerakoa, sortzeko ordua eta hiltzekoa, ereiteko ordua eta biltzekoa. Denak du bere sasoia eguzkipean,
den guztia dator bere orduan. Goizeko 11:21 minutu entzule, naiz irratian zara bigarren kafea hartzen ari gara, kafezalea izan ala ez, guk kafea ematen dizuegulako egunero. Bagoaz, aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Can you feel my heart? You have it in your hands. How do you hear me talking all my trash? Entzuleok etzarete konturatu akaso, baina gaur Merkurioaren kontrolerako nazioarteko konpromisoaren eguna da. Nola etzaretela konturatu. Batzuk ez. Osea, iznatu eta lehenengo albiste hori izan da. Eta gu Xabi Arrieta jarri dugu Merkurioaren kontrolerako konpromiso honen peskizaren atzetik. Xabi Arrieta, egunon, da ongi etorri? Egunon. Ondo altzara? Esan marko. Azte burua txukun xamar pasata? Bai. Azte burua zintzo. Bai, ez da inoteri osteko azte burua beti garotzen da zintzo. Bai. Zer gertatzen da Merkuriorekin, Xabi? Antza denez, historian zehar pixu handi izan du bai makiajerako eta arkeologia lanetan, eta bitxikeria pare bat kontatzea etorren ez gaur. Bueno, konta iguzu. Zer du bitxia Merkurioak, zeguk uste dut, Merkurioa termometro tradizionaletatik aratago, esku hor azpian jarri eta olagoraka... Bolitak egiten. Hori hausten zenean, ez? Berez ezin dela. Berez ezin baina bueno. Eta arriskutsua da, eta kaltegarria, eta horregatik kontrolatzen da. Baina tira, guk Merkurioa hor ezagutzen dugu. Hortik aurrera, badakigu, arraiak gero eta Merkurio gehiago duela, itxasuetan Merkurio kopuruak handitu direla, baina bestela, ez dakite egunerokoan Merkurioarekin ze kontaktu mota daukagun, baina tira, oso iragan garaietatik Merkurioa presente omen da Xabi gure gizarteetan. Bai, ala, hasintzan bilatzen pare bat bitxikeria hemen kontatzeko, eta historian zehar ikusiet, bai Maietan, Azteken tenplutan, Grezian, eta beste hainbat lurraldetan pixu handia izan dula, eta hasintzan kuriosidez konparazioak egiten eta bakoitzak bere pentsamenduak zituen Merkurioa eta bere erabileran inguruan. Eta lehenengo aurkituten bitxikeria izan da, Maia eta Azteken tenpluetan erritualak pintatzeko edo makillatzeko bezala erabili izan hori zutela, eta hau jakin izan dugu bertan induzten, temploetan induzten arkeologia lanetan. Atera dira arkeologiko batzuk, hor bilaketak eta sakon aztertu dutela, eta esan dutela ez egitela Merkuria zertako zan, baino gaur egun arrastoak daudela eta pentsatzen dutela, erabiltzen zutela ritualetan paretak eta etxeak pixka eta apaintzeko. Goiuri norpegi izan da poema bat, Bai. Ez que beste gauza bat etorri zaite burura, ez da. Barkatu. Jarraitu. Bueno, tira, paretak apaintzeko edo erabiltzen omen zuten likido hau. Bazuen alako, ez dakit, esan nahi simbolikoa edo, eta erabiltzen zuten, zegiago topatu duzu Merkurioaren inguruan, Xabi? Bai, Grezia salto egingo dugu, eta hemen erabiltzen zuten ukenduak egiteko. Ara. Metal likidoa denez, Merkurioa, sendatzeko propietateak zituela pentsatzen zuten, edo uste hori zuten, eta hainbat gaitz tratatzeko erabiltzen zuten. Beste adibidetan ikusi bezala, ez da hola izan, eta denborak aurrera egin ala, bere ondoriak izan ditu, eta jende asko beste gaixotasun batzuk, eta osasun arazoak izan zituen, bai larruazaleen, bai beste
bihotzekoak, elementu kimikoakin kontaktua daukitzakin, hor, arazoak dituzte eta jende asko hil zan. Claro, eske bai esaten joan nik, oza, niri beti esan diate merkurio ez ikutzeko eta gero hauek ukendu bezala erabiltzen bazituzten, erkigoaz. Bai. Horrelako kontuak kontatzen ditugunen, beti pentsatzen dut, mendik etorkizun batera, ze materialarekin esango duten hori, ez? Igual, eta zaurietan jartzen zuten betadinea, merkromina. Bueno, uroxigenatuarekin ere pasada, ez? Osea, niri beti uroxigenatuarena beti bota izan diate zaurietan askotan. Eta ezin da? Uroxigenatua botatzearena berez esaten dute hobeto ez, eta betadinea bakarrik emateko. Nik betadinea hobea zenarena entzun da nuen, baina honekien ezintzenik... Ezin denik... Zertarako ukitzen dugu? Zer, uroxigenatua? Odola maindiretatik garbitzeko. Exactamente. Arropatikan odola garbitzeko. Bai, bestela ez da gizartarako erabiltzen den. Farmaziatan egoten da, esan nahi dut. Txaldu saltzen da. Bai, galetu barko dugu horrelako honen batean. Baina tira, Merkurioarekin jarraituko dugu, beraz, Grezian ere bai, baina beste nolabait imperio handietan ere presente dagoen zerbait da. Bai, ez da, Mediterranean inguruan Merkurioan erabilera nabari izan da. Historian, ez da, gaur egun guk behintzatzetu erabiltzen. Baina, Egipto eta Erroman ere kosmetiko gisa erabiltzen zuten. Egipton adibidez, pigmentu gisa erabiltzen zuten bai makillajetan eta edertasun produktuetan. Eta behintzat nahiko preziatu hamen zan. Hor, distira metaliko bat ematen zuen, eta hor, bitxiago edo politago duteko, Merkurioa jendartean nahiko preziatua eta interesgarria zan. Eta gero, Erroman baitare nahiko ohikoa zan, ez? Baitare erabilera kosmetikoan, baina hemen gehien bat azpimarratu izan dute, emakumeek erabiltzen zutela, azala txuriago edo edukitzeko, ze azala gerozta txuriagoa edukitzakin esan nahizun estatus handiagokoa zinela, eta botere gehiago zenuela gizartean. Eta hor, klase sozial maila altua zinean, eta prestigioa lortzekotan, erabiltzen zuten. Aurrekoan enekorekin ere aritu ginen, nolabait, Victoriarre garaiko joera estetikoekin eta azala argiago izateko astakeriak eta osasuna arriskuan jarri izan dira. Mendeetan, honek klase sozialarekin lotzen gintuelako zurizentrismo horretan edo kaukasiar zentrismo horretan, azalaren koloreak bere biziko pixua izan duelako. Eta gaur egun ere, oraindik baduelako, darwinismo sozialaren baitan zenbateko eragina duen honek Amerikar kontinente guztian bertan ere, eta zer esanik ez gaur egun bizi ditugun joera arrazista hoiek guztiak kontuan hartuko bagenitu. Merkurioak hainbat berezitasun eta hainbat xelebrekeria dakartza, baina tragediak ere bai, Xabi. Bai, Amerikar kontinentea ikutu dugu, Europa baita, Afrika iparralde baita ere, bain, Asiaragoaz, Japoniara, ze Minamatako hondamendian ondoren sortu da gaur egun 2013an egin zan Merkurian erabilera kontrolatzeko legea. Eta ze gertatu zen? Japonian zeon enpresa kimiko bat, txiso izenekoa, bezakitola hauskatzen da, baina txiso bezala ezagutuko dugu guk. Eta metilmerkurioa ibaitara eta hondakin uretara kanporatzen zuten, eta Merkurian forma hau zen bastante toksikoa, eta orduan ibaietan zeuden eta itsasoan zeuden arraiak eta beste organismo txiki batzuk hau xurgatu, eta gaixo jartzezian kimikotasun hori hartzen zuten, eta gero dakigunez arrai horiek arrantzatu eta pertsonek jaten zituzten. Orduan pertsonek osasun arazoak eta hainbat gaixotasun azaleratu zituzten, eta inork ezekin zebazan. Hor misterioa teon zan, baina misterio hori argitzeko, medikoak pres jarri zian inkestak iteko ze sintoma o ze gertatzea izun, eta azaleratu zan, arazo horiek zirela kontaminatateko arraiak eta organismoak jateagatik. Orduan dena jarri zian enpresai begira, enpresak bazekien hori gertatzen zela, eta orduan gizartean egon zian urtentan zehar arazo horiek konbatitzeko, arazo horiei betako arrazoia ukatu zioten pertsonak, ez? Eta horren zian, hainbat gatazka, jendea enpresaren aurka, enpresak esate zuen zalabe kulpa, baina
azken batean hainbeste depresio jasan zuen presak onartu beharra izan zuela. Eta orduan, hondamendi hoi oinarritzat hartuta, hainbat herrialdetako goikarguak bildu zian, eta Merkurioari buruzko Minamatako hitzarmena sinatu zuten, edo gaur egun nala ezagutzen den hitzarmena sinatu zuten 2003an, Merkurioaren erabila murrizteko eta haren isurketak ingurumena mugatzeko helburu bat zuelarik. Esan ezin 2013an sinatu zen nazioarteko hitzarmen hau eta horrexegatik otsailaren 23an lehen ere aipatu dizuegun, Merkurioaren kontrolerako nazioarteko konpromisoaren eguna ospatzen da. Eta, bada gaur egun ere kezkagarria den gaia, zuleak ere, inizintzuen gozen lehen aipatu dugu ez, arraietan gero eta Merkurio gehiago dagoela, eta prozesu honek, orentxe Xabik aipatu den honekin lotura zuzena du, azken finean isurketa horiek airera edo lurrera egiten dira, euriak Merkurio hori askatzen du laku, erreka edo itxasuetan, eta gerora gertatzen da itxasoaren ekosistemen baitan metil Merkurio bihurketa bat, Merkurio ez organikotik organikora, eta espeziek poliki-poliki hori metatu egiten dute euren gorputzean, guretzat kaltegarri izanik, bereziki atunean aipatzen da, gero eta arraia handiagoak orduan eta katetrofikoan gorago egon, orduan eta espezie gehiago, eta nolabait Merkurio prozesu edo kate horretan gehiago konsumitzen dutelako, eta bada nolabaiteko gai kezkagarria, erabate kaltegarria delako gure gorputzarentzat, eta horrexegatik gaurko egunarekin Merkurioaren kontrolerako nazioarteko konpromisoa beste kontu bada, konpromiso betetzen ote duen inork eta kapitalismoak ahalbidetzen ote duen, nahi genuken edo behar genuken onelako kontrol bat egin alizatea. Baina tira, horiek beste kontu batzuk izango dira eta beste batean ere lantzeko modukoak. Xabi Arreta, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Trena betido Tren luzea Inote Lorrieta eta Kabestri estrinen sendel eta gu segituan puri-purian tartean murgiltzeko prest izango gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you. And I'm not getting over it. Darling, is it cool? From stopping when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Do you think I'm cool too? Entzuleok gehalko puri-purien egiteko Sanedrin modukoa osatuko du hemen, ze iritsi dira gure maira. A ber, umeok aldezue helduen moduan jardun. Merkatu. Ben? Metxik bezala? Puri-purianen beti. Jui! Eneko Iturbe, egunon? Egunon, bai. Imano González Gurutxaga, egunon? Kaixo, kaixo. Junior Romateri Barguren, egunon? Nire esan dut egunon. Goiure Zizaren, egunon? Egunon. Laxe, postak hemen. Eta Xabi gaixoa. Eta Xabi handik begira pentsatuz. Haze, personaje kuadria hemen elkartu zaiguna. All the time. Bai, entzuleok astelenero bezala hainbat telesail eta filmen gomendioak elkarbanatu nahi ditugu zuekin, eta hortan hasiko gara. Tartea geratzen bazaigu BAFTA sari begirare jarriko gara, edo BAFTAetatik hasi nahi duzu hori. Ez, hasiko gara gomendiotatik eta bestela BAFTAk aipatuko ditugu bai. Sondo. Imanol González Gurutxaga, zu hasiko zara. Kaixo, egunon berriro. Bida, nik gaur kontan ekarri dizuet telesail bat, dala HBO-na,
jatorrizko telesail bat da, baino dator ez batzuk gehiengok ezagutzen dugun mundu batetik. Telesailan izena da El Caballero de los Siete Reinos, zazpi erreinuen zalduna, eta kontatzen du Juego de Tronos telesaia, baino urte dexente lehenago gertatzen den historio bat. Telesaieko sortzaileek esan dute zokatela gogoa pixkat erregeetatik atera eta historio pixkat kaleko historio bat kontatzeko, eta kontatzen du azken baten zaldun izan nahi duen gizon baten historioa, bere zalduna, kasu honetan ez dakit nola esaten da, baina bere zalduna zana, bera zan zaldun baten laguntzailea, eta zaldun hori hilitzen da. Orduan, hil aurretik zaldun bilakatzen du, eta nahi du, borroka baten parte hartu zaldun supremo izateko. Holako zerbait. Ez dakit zehazki, baina nik detaile... Beraz, zaldun baten laguntzaile esango dugu, Sancho Panza bat, daukagu hemen. Más o menos, baina. Bihurtzen du zaldun, bere zaldun izan dagoak, hil aurretik, eta honek borroka handi batean zaldun nagusien bilakatu nahi du. Bai, holako zerbait. Eta hori, azken baten da, hori, kaleko pertsona hemen, horren ikusi garritu zuen, entzuleok, June eta Goiuriren horpegiak. Eske, kontua da, zuk ez duzula ikusi telesaia eta saiatu zarela azaltzen. Imanolen azalpenetik eta errealitatea beste pelikula batean dago. Imanolen azalpenetik eta Imanolek erantzun du. Horrelako zerbait, baina bere horpegia zen, ez. Baina egia da, Iñigok ezin zuela, zuk emandako informazioarekin, besterik egin. Karo, baina nik ez dut eskatu ez da zehazteko. Ni ondo hain izan. Barkatu, ni saiatu nahi zena da, irratsaio honetan, ia egiten dudan gauza bakarra da, gure entzuleengan pentsatu. Eta ni jarren ez gure entzulearen paperean, da pentsatu da, entzuleari da saiatzen 17 hitz hosten azalpen logiko baterako. Ni saiatu naiz hori pixka bat laburtzen, zuk esan duzunaren laburpena, adimen artifizialak egingo balu hori egingo zuken, eta... Adimen artifiziala ez da oso. Ja, bai. Baina, lasai egon zaitez inigo. Ze gure entzuleek ezagutzen dute telesaia hau. Ze, gure irratsaio honetan. Enekok jada gomendatu zuen telesaia. Zeka horiak zeaten, ze jende gaiztoa dagoen hemen entzuleo. I was a boy. They chose me to be a good knight. To defend the weak and the innocent. Horregatik eneko parrazkari zen hasieratik. Bai, nik enuen ezer esan nahi. Kontua da telesaia eneko gomendatu zula, telesaia estrenatu aurretik, eta atzo gauean bertan estrenatu zen azkeneko, lehenengo denboraldiko azkeneko kapitula. Orduan, ni guain etorri naiz, telesaia ikusi ondoren, gomendatzea, esatea zuen... Benetan ikusgarria dela. Ikusgarria da, gustatu da asko, kritika oso ona jaso ditu, eta bere garaien eneko etorri zanen, hau estrenatu behar da, ez dakit gustatuko zaizuen, gustatuko zaidan niri ere. Oso ondo defenditute, Imanol. Eskerrak. Bueno, azutzaizu aipatzea baita hau ere sortzaile, liburuen sortzaileak eginda daola, eta berez, liburu batean oinarrituta dagoela baita. Izen bereko liburu batean. Zuek, aldiazue... Ez que estar ez egutzitz egiten Imanol gaixua, Logline bat emango didazue? Zeri buruzkoa. Nik loglinea eman dizut. Igual ez izu balio, baina eman dizut. Egia da. Eskutari bat da, zaldun bihurtu dena, eta ospea handia lortu nahi duna. Eskutari izaten da? Bai, eskudero da eskutari. Eskutari da, bale. Hori izan falta dizaian detaile. Bai. Izen da zalduna, izendatzen du beraz zaldun, eta berak nahi du ospea lortu, eta... Hiltzen den zaldunak eskutari hori zaldun bihurtzen du. Bueno, nik eman dudan azalpena hori zen. Bai, baina bukaera da pixkat. Baina, gauza bat izango dut baita. Gero, saio honetan esatitugun detaile guzti hauek, behirez, inzitatu beharko luke ikuslea, telesaia edo pelikula bat ikustea. Zalantza sortu baldin mazaizkizue, zer dago gauza hauek, telesaia ikusi Konprobatzea baino, bai. Egia da. Orduan. Ondo, idei, Manolea, estelena fresko dauke, Hau ez dut ondo ulertu, zer gertatuko da? Badakizuen nik, spoilerrak emateko zalea enaizela, orduan, ez lasai, lasai. Orduan, hobena da, guk gomendatuko dizuegu gure gustatu zaiguna, eta momentu honetan estrenatzen ari dana, eta zuek erabaki ikusi nahi zuten ez. Galderak dauzkat. Bueno, a ber.
Bueno. June, izan zaitezke Goiuri eta errepikatu Goiurien esalia. Galdera badaukat. Bueno, a ver. Es que, oraintxe, botoen diskurso bat superona de zerantza baldin mauzkazue ikusi telesaia, eta zu, galdera bat daukat. Ja, es que claro. Baina A ver, Goiurik ezin du esan spoilerrak saiesten erregina denik ere. Galdera ez da telesaian gertatu denaren inguruan. Galdera da, denboraldi gehiago daude, esan duzu estrenatu berri dela azken atala, zenbat atal ditu, minisaia da, edo atal asko ditu eta atalak ordu betekoak dira, entzulei ere horrelako gauzak interesatzen zaizki, Noski bai ez, emango izuet informazio hori. Oraingoz dakidana da, nik behintzat asko informatu gabe, lehenengo denboraldiak dauzka 7 atal, vale? Eta badakit 3. denboralditik aurrera, horrek esan nahi du 3 denboraldi egongo direla, 3. denboralditik aurrera, George R.R. Martin dala idazlea eta historia guztionen sortzailea, eukiko dula askatasun guztia telesaian erabakiak hartzeko. Wow. Orduan, horrek pentsarazten dit, lehenengo denboraldia, evidentemente, grabatuta dago eta estrenatuta dago, 2. denboraldia, edo grabatuta dago, edo grabatzen ari dira, edo ja, gidoia itxita dago. Grabatzen ari dira. Gidoia behintzet itxita dago, eta nola ja, gidoi hori itxita dagoen, eta produkzioan martxan dagoen, ez dute, idazleak ez du aukera hori eskua sartzeko, eta orduan konfirmatu die, orain arteko guztia ezin aldatu, baino, 3. aurrera, eukiko duzu askatasuna nahi ezuna egiteko. Hori bai, 3. agian ez da iritsiko, baina 3. aurrera askatasun osoa. Hori da, Juego de Tronoseko telesaiatik datorren liburuare bai, azkeneko atala, azkeneko liburua oraindik ez du estrenatu, eta usteet... Azkeneko biak. Usteet, guandela urte pila bat estrenatu zen telesaieko azkeneko denboraldia, eta ezakitzema denbora pasadan geroztik, baino jende pila bat dago liburu horren zai, eta R.R. Martin gizon honek ikendun bakarra da, beste edo zer gauza, azkeneko liburu bi horiek estrenatu baino. Hilkoa eta horrega dituko da. Jende asko esaten du... Nire meme bada, Game of Thrones universoko jarraitzaileen artean. Nire meme bada esaten dela, liburua idatzita dagola, agian idazteko falta dela, baina inoiz ez dela argitaratuko, ze okerrez baldin banago 16 urte, pasagira azkenengo liburutik. Bai da. Jende asko motzen esan da, jende asko esaten du orain, dagola berez azkeneko 2 liburu horiek daudela idatzita, baina idazleak daukala hainbesteko beldurra jendearen iritzia jakiteko, daudela zai, bea hil arte, publikatzeko. Pixket impostore sindromea? Eske, egia da telesaia bukaera etzala bate gustatu. Bukaera izan zen. Orduan, ez dakit, igual izango da, telesaietik ez oso urrun dago, amaiera bat, jendeari gustatuko ez zaiona. Hori da, esaten dutela, sare sozialetan. Teoria, konspiranoiko guztiak. Ez baino, sinesgarria, ikusita, jendeak, milioika pertsonataz ari garela, milioika zale ditu, sorta honek, ez? Liburu sorta honek, eta telesaiak, eta dena dalakoak. Eta telesaiak baita ekarri ditu irakurle asko, eta... Bai, eta erantzuna, batzutan, badela, ez dakigu esaten ez zaitu gustatu, eta listo, hau da, jende asko jartzen da oso garratz, eta idazleak eriotza merezi du, nola egin dezake, hau, eta horrelakoak, haian, nik ere, bera izan da, eta argitaralpen horrek emango dizkion onurak ez ditu behar, pentsatzen dut ja nahikoa baduela berak, eta eroso bizi dela, eta jaso nahi izan dituen kritika honak jaso dituela, eta jaso nahi izan duen dirua jaso duela, nik ere agian itxaron egingo nuke hile arte urrengoak argitaratzeko. Gaia telesaietik baita diru batera ematen du, azken baten produktoretako bat da, eta sortzaietako bat da, eta hor baita eskubide lagapenak, eta nik uste dut bizitzeko nahikoa emango diela, gehi orain arte kaleratu ditun liburu guztiek ematen diona. Orduan, ez dugu inongo beharrik eukiko zentzu hortan, ekonomikoki behintzat, eta esango du, hiltzen naizenean, publikatuko dezu. Bueno, tira, Manolen gomendira itzulita HBO, El Caballero de los 7 Reinos, hortxe duzue, eskutaria zaldun bihurtu, eta Lili Lololo gertatzen den telesail hau. Zutu zaizue Lili Lololo? Oso no, bai. Ez, eske esan duzue, ikusi gimar dela, ezin dela gehiago kontatu. Beraz, hortxe daukazue, Manolen gomendioa. Eneko, zurea, mesedez? Bai, nerea Labet izeneko pelikula bada, pelikula frantzes bat, gazteleraz eta ingelesez The Beast, gazteleraz La Bestia, euskeraz
piztia, esango genuke. Eta, ze pasatzen da pelikula hontan? Pelikula hontan Gabriel izeneko pertsonai badago, eta 2040an bizi dira. Ze gertatzen da 2040an? Mundu honetan, adimen artifizialak agindutako mundu honetan, emozioak eta sentimenduak dira nolabite gizateria aurrera eramateko traba bat. Eta orduan, emozio horiek eta sentimendu horiek alde batera utzi behar dituzte. Eta orduan, gure protagonista Gabriel, berak erabakitzen du, nolabaite bere ADN-a purifikatzeko edo garbitzeko prozesu batean sartzea, emozio eta sentimendu horiek guztiz uzteko. Eta, purifikazio prozesu hortan erakusten diete bere aurreko bizitzetako, bere aurreko bizitzak, esango dugu bere harimak sentitu dituen, edo izan dituen, bere aurreko bizitzak. Kasu honetan, 2010erako bere bizitzara eramaten dute, Parisen, eta 2014ko bere bizitzara. Eta kasualidadea da, bi bizitza horietan, Luis izeneko pertsonaia batekin topo egiten duela, eta baita 2044an historia gertatzen den unean, Luis izeneko pertsona bat ezagutzen du. Eta, trama, hiru historia horietan oinarritzen da, esango dugu, historia zentral bat eta bi iragan, bizi ez dituenak, baina aldi berean bizi zituenak, eta, niri asko gustatu zaidan filma da, eta baita, asko enbandi pentsatzeko, etorkizunari begira ze esaten da. Biztanleriaren 67% langabezian dago, eta lanbiden 20% soilik da ez mekanikoa, edo nolabait pertsona baten beharra duena. Eta da mundu bat, non adimen artifizialak agintzen duen era bat, eta gizakiak nolabait humanidade hori galdu duena, eta neri horrek ere zer pentsa ekarri dit. Zezan dut, etorkizuna ala izango da benetan? Ala, besterik gabe etorkizun distopiko bada. Eta, neri, asko gustatu zaidan film bat, eta baita, zer pentsa eman diana. Ezin egona sortzen du. Bai. Trailerrak behintzat, niri ezin egona badu ezin egona, eta nik uste dut beharrezkoa dela kasu honetan, ezin egon hori. Begira. Protagonista Lea Seydoux, ez da inola askatuan, Lea Seydoux. Lea Seydoux, bai. Trailerrean ikusita bakarrik ikusten da oso maila ona emateko moduan dagoela. Bai. Pelikula esan duzu, ez telesaia? Bai, hori da, pelikula. Eta Prime Videon dago. Oso ondo. Oso interesgarria dirudia. Lea Seydoux, La vida del. Bai. Horari nintzen nire buruan topatu nahian nire barne erreferentzia. Tira, non dago ikusgai barkatu, orain txigual esan duzu. Prime Videon ikusgai, La Bet izenarekin, edo La Bestia izenarekin. La Bestia, bai. The Beast, nahi duzuen bezala, baina hori da. Hortxe nekoren proposamena. 11 minutu, dauzkagu. June, Oiuri, zein do? Labur. Nik ere labur egin dezaket, beraz, venga, labur. You, Forky, to Kieran Beverly to be your beloved bride. Yeehaw! I now pronounce you husband and knife. Toy Story pelikula denek ezagutzen dugu, eta nik ekarri dut pelikula bat, umeentzat berez eginda dagona, suposatzen dena, eta zinetan estrenatuko dena ekainan 19, ez banago oker. Eta zineak beteko direnak 20 eta 30 urteko jendez umeak baino. Toy Story, ezagutzen dezute denek, lehenengo pelikula 1985 atera zen, bigarrena 1989an, hirugarrena 2010an eta laugarrena 2019an, eta aurten 2026an, dator, Toy Story 5. Kasu honetan, azkeneko pelikulan ikusi genuen nola Woody pertsonaia gelditzen den parke batean beste hainbat jostailurekin, eta beste jostailu guztiak bueltatzen diren Bonniren etxera, ze handia handitu da eta orain Bonnie da umea edo esango genukena. Eta pelikula honetan ikusiko dituguna da, jostailuak nola dabiltzan, aurrera egiten bereien bizitzarekin, eta pertsonaia ezberdinak agertzen dira imaginazioz sortutakoa, dela sardexka bat edo dela kutxillo bat, eta
oraingo arazoa, gaur egungo arazo nagusia, tabletak. Ja. Eta agertzen da hola, umeentzako egindako tablet horiek gomarekin inguratuta daudenak, eta, kasu honetan usteet igel baten forma dauka tablet honek, eta pelikula hau horren inguruan da, ez? Imaginazioa eta jostailuak eta betiko panpina horiekin jolastea edo teknologiaren sarrera hau, eta nola jostailu hauek izutzen diren, eta hasten diren konturatzen alde batera utziko dituztela. Eta badago trailerrean momentu bat ikusten dena Boni neska jostailuekin jolasten, eta bere 2 edo 3 lagun daude eskailera batzuetan bakoitza bere tabletarekin, eta begiratzen diote oso arraro, esan ez bezala, zaizea jolasten panpinekin orain ja tabletak behar ditugu. Eta hori izango da aurtengo nahiko pelikula, espero den pelikula bat, saga honen jarraitzailetatik azkenean Toy Story ezaguna delako, eta horixe, ekainean erditaratuko da. Hortxe, June 19 jartzen zuen estrenoa, June, oso zurera ekarrita. Hau nere propsamena. Og det var først da, i det jeg tenkte det ordet, at det liksom gikk opp for meg hva dette handlet om. Jeg var jo bare helt utrolig forelsket i Johanna. Det var jo derfor jeg skrev det ned også. Bani jarraitzen dut azken hilabete hauetako zine nordikoaren gomendio festarekin. Pelikula norbeiarra dau. Pelikula sotila, dramatikoa, urrezko hartza irabazi zuen Berlinalen, eta horrek bakarrik uste dut pelikula bat ja bere kabuzte fenda dezakela. Oso pelikula sensiblea da, neska bat maite mindu egiten da bere irakasleaz, nolabait premisa nagusia hori da, eta maite mintze hori, darama oso jarrera literarioetatik, bere egunerokoan edo bere kuadernoan idazten dolako alako narrazio bat, narrazio hori familiak topatzen du, eta pelikula murgiltzen da, oso zine literarioaren giroan, nolabait identifikatu ere egin behar da, pertsona honen esnatze hori, norbera kokatu egin beharra mundu horretan, bada pelikula malenkoniatxua, bada era berean pelikula estetikoki ikaragarri ederra, baina batez ere bada pelikula didan bezala oso literarioa, eta ofa-hots narratiba horretan, topikoetan erori gabe, eta ez da erresa ofa-hots bat txartatzen denean film batean, historia bat kontatzea lortzen duena. Ametsa Koslon, Sueños en Oslo, horrela topa dezakezue filminen, duela egun gutxi iritsi da plataformara, eta esan da bezala, Berlinalen, eta bestien bat zinema jaialietan arrakasta itzela lortu ostean, hauxe da gaurko nere gomendioa. Amodio historia ez normatibo, eta zine narrazio ez normatibo, baina romantiko bat, nolabait pelikula honetan. 5 minutu guardiko mabietarako, Goiuri Zizarandia, zure txanda. Nik Salvador telesaila gomendatuko dizuet, Netflixen dago, ziurrenik honezkero ikusiko zenuten, ez telesaila, baina behintzat azala bai, ze otsailaren 6an iritsi zen Netflixera, eta antxe egonda azkeneko asteetan top 10ean behintzat, eta ziur naiz eta ez ikusi, Netflixek berak gomendatu dizuela, baina, zer da Salvador? Salvador bada telesail labur bat, 8 atal ditu, eta protagonista Luis Tosar da, Salvador izena duena. Ambulantzia gidari bat da, alkoholiko oia eta ludopata oia, antzadenez bera ez da inoiz egon bere alabaren bizitzan, alaba amarekin joan zen, eta ama hiltzenean, ja harremana utxita zegoen, aita eta alabaren artean. Neskak ez dio inoiz barkatu, aita ez dela egon bere bizitzan, ez? Zer gertatzen da, edo nola hasten da telesaila, badago futbol partida bat, Marseillako zaleak eta Madrideko, Real Madrideko, Real Madrid da? Zaleak, daudela partida bat dago, eta gaua
nahiko gatazkatsua da, ez? Hau beste hainbatetan hemen aipatu dugun bezala, ezakit, Bilbora, San Mamesera ere etortzen direnean beste talde ultra batzuetako kideak, eta inguruko eskolak itxi behar izaten dituztenean bezalaxe, giro horretan. Gau horretan, Salvadorrek bere ambulantziarekin joan behar du taberna batera, gazte arabiar bat jipoitu dute, eta joan behar du laguntzera, eta topatzen du taberna horretan, beste eskuindar ultren artean bere alaba dagoela. Eta horraino kontatuko dut, gauza asko gertatzen dira, hori da puntua eta gero gauza asko kontatzen dira, baina telesail hau ekarri nahi nuen, ze oso interesgarri iruditzen zait, nola azaltzen duen, aitak erantzunak nahi ditu. Jakin nahi du nola alaba dagoen sartuta mundu horretan. Zergatik nire alaba, berez ustez etxe, bera Salvador medikoa zen, ambulantzia gidaria izan aurretik, berak defendatzen ditu giza eskubideak, baina gainera, ez dakit agian pentsamentu ezkertiarrago batetik ez, eta ez du ulertzen bere alaba zergatik dagoen sartuta mundu horretan. White Souls izeneko ultra neonazien talde batean sartuta dagoela alaba, eta ez du ulertzen. Eta orduan, telesailak azaltzen dizu, pixka bat aitaren gerturatze hori mugimendu horretara, eta horrela azaltzen dute, pixka bat zergatik zegoen alaba hortartean sartuta, baina ez bakarrik alaba hori zergatik egon daitekeen 2026an edozein Gazte Euskal Herrian edo Espainiar estatuan edo edozein lekutan horrelako mugimenduetan sartuta. Irakurri dut kritika batzuk zuritu egiten duela mugimendu ultraeskuindar eta ultren eta neonazien mugimendua zuritu egiten duela, eta niri ez zait hori iruditu. Iruditu zait oso ondo egiten duela azalpenak ematen ulertzeko zergatik 2026an gazte batzuk gerturatu daitezken eta joera hauek izan ditzaketen. Eta ondo azaltzen duela testu ingurua eta zer ari den egosten giroan, ustez informazio guztia eskura daukaten gazte batzuk, ustez geroz eta mundu globalizatu honetan aurre iritziak gainditzen goazen einean, zale gutxiago eduki beharko lituzkete horrelako mugimenduak, eta hala ere, ikusten dugu ez, eta errealitatea da, existitzen direla, eta bagoazela, fasismoaren gorakada baten aurrean gaudela, eta orduan, uste dut ondo azaltzen duela zergatik gazte batzuk sentitu daitezken erakarrita, White Souls bezalako mugimendu batzuetara. Irakurri dut baita ere batzuk esaten dutela, hainbeste akzio, hainbeste gaizto, hainbeste gauza egintzait sinesgaitza, eta niri benetan interesgarrien iruditu zaidana da, niri oso sinesgarria egintzaidala. Ze, esan bezala, horrelako futbol partido bat dagoen aldiro ikusten ditut, horrelako mugimenduak, edo badagoenean manifestazioaren bat, alderdi ultraeskuindarren batek antolatutakoa, inguruan zer gertatzen den orduan, niretzat oso sinesgarria da tamalez, eta oso interesgarria nola aitak alabaren erantzun hoien bitartez, testu inguruan nola azaltzen duten. Engantxatzeko moduko telesail bat da, oso erritmo bizia dauka, momentu batzutan zorabiatuta ere sentitu zaitezke, kameraren mugimenduekin eta akzioarekin, violentzia asko dago, baina eske errealitatea hori da. Errealitatean horixe gertatzen da, beraz niri iruditu zait, ondo kontatuta dagoela, eta asko gustatu zait baita ere, ez daudela gaiztoak eta txintxoak, eta gaiztoak ez direla gaiztoak direlako. Neonaziak ez dira soilik neonaziak. Neonazi bat immobiliaria bateko langilea da, beste bat instituto bateko irakaslea da, beste batek taberna bat dauka. Uste dut ondo egin dutela erretratatzen pertsona hauek eta joera fascista eta razista eta homofobo eta joera nazkagarri hauek dituzten pertsonak gure artean daudela eta beraien bizitza daramatela gure artean, beste edozeinek bezala, ez? Beraz, ikusi eta komentatu, ze interesatzen zait. Salvador Netflixen Goyuriren gaurko gomendioa, eta eguerdiko mabiak ditugunez, agur esan behar, June, Imanol, Eneko, Goyuri, bihar arte, zein du? Entzuleok bagoaz informazioaren txandorain txena izirratian, agur!
Keep calm and bigarren kafea.